esan, egun hauetan hainbat adibide entzuten dugu euskara nola den eragotzia, askotan euskaraz hitz egitea eta euskaraz ikastea Nafarroan. Nik uste dut egoera guztietan ere normalizazio horren bila eta euskaraz bizitzeko egitugun autu horretan ez dela erraza. Azken batean oztopoak izaten ditugu batean eta bestean, arlo guztietan, eta bereziki nik esan dut Nafarroan egoera hori larria dela. Badakigu legeak berak Nafarroa zonifikatzen duela eta beraz herrialde edo eremu euskaldunean zaila baldin bada euskaraz bizitzea, pentsa dezagun eremu mistuan eta eremu ez euskaldunean zailtasunak nolakoa diren. Horregatik pentsatzen dugu euskaraz bizitzeko autua egiteaz gain bitarteko horiek bilatu behar ditugula, aukera hori behar dugula eta egia esan aukera horien eskean eta aukera horiek sortzen ere saiatu behar dugula. Horretarako deia egiten dugu bereziki Nafarrotik eta euskaldun guztiei eta euskaltzale guztiei egiten dugu deia euskaraz bizitzeko aleginak egin ditzaten eta euskara ikasteko aleginak egin ditzaten. Eta zerok esan duen moduan, bada garaia euskara bizitzeko nahi hori kalerari ataratzeko, orain dela 2 urte luze, hemen Iruñan erakutsi genuen bazegoela euskaraz bizi nahi zuten milaka herritar horiek harrotasunez erakutsi zuten euskaraz bizitzeko autua egin zutela eta horrexegatik oraingoan abenduaren batean Donostian beste indar erakustaldi bat egin nahi dugu, erakutsi nahi diogu euskal gizarteari hemen bagaudela, existitzen garela, euskaraz bizi nahi dugun herritarrok bagarela eta modu kolektiboan erakutsi nahi dugun nahi hori finean agintariek ikus dezaten euskaraz bizi nahi duen herri horri ere erreparatu behar diola. Hortaz, deitu nahi ditugu, hemendik deia egineko ginieke, Nafarroako herritar guztiei abenduaren batean Donostiara hurbiltzeko eta euskaraz bizitzeko nahi hori modu indartsuan erakusteko.